Kaixo, nik sortutako proiektua kalkulu mentalari lotutako jolas bat da. Jolas hau, lehen hezkuntzako lehenengo zikloan kokatuko nuke, izan ere, kalkulu mentala landuko genuke eragiketak eginez, batuketa eta kenketa. Egia da, bestelako moldaketa batzuk ere izan ditzakela jolas honek. Eta gero bukaeran adibidez, haur hezkuntzan erabil dezakegun moldaketa txiki bat azalduko dut. Baina, printzipioz, kalkulu mentala lantzeko jolas txiki bat da. Horretarako, beharko ditugu dadoak, nik handi hauek egin ditut, batez ere bideoa grabatzerakoan konturatu naizelako txikiak ez zirela ondo ikusten, baina, edozein dado mota erabil dezakegu, Orduan, alde batetik dadoak beharko genituzke eta beste aldetik erregletak. Orduan, nola antolatuko genuke jolasa? Modu desberdinak daude, Eta orduan, guk gelan ditugun baliabideen arabera ere molda genezake. Zer esan nahi dut honekin? Jolas hau taldeka egin dezakegula edo bikoteka. Orduan, segun eta zenbat erregletak kutsa ditugun, zenbat ikasle, borren arabera moldatu genezake. Orduan, lehenengo pausua. Ikasleekin batera, erregletak talde bakoitzak edo ikasle bakoitzak erregleta handienetik txikienera, ordenatu beharko lituzkete. Orduan, joango ziren, bakoitza bere aldean, ordena hori egiten. Pixkanaka. Noski, hemen nik ordenatuta dauzkate erregletak, baina, desordenatuta ere, horrela beraiek ere ikasitakoa praktikan jartzen dute, eta eskaiera osatzen joango dira. Gutxi gora bera. Horrelase. Ikusten duzue? Orduan, behin izkaierak osatuta, talde edo bikote bakoitza, erabaki beharko genuke nor hasten den. Eta horretarako, adibidez, bakoitzak dado bat hartuta, zenbaki handiena, ateratzen duena hasiko litzateke. Kasu honetan, errepikatu beharko genuke, 6 eta 5. Orduan, bigarren taldea hasiko litzateke, Eta hartuko lituzke dadoak eta biak batera, bota. 5 eta 4. Orduan, hemen, zer gertatzen da? 5 eta 4 daukagu. Eragiketa bidez, beraiek aukeratutako eragiketa bidez, emaitza hori kalkulatu beharko lukete, adibidez. 5 ken 4, 1. Orduan, kontrako taldekoei kenduko likete emaitza hori. 5 ken 4, 1. Orduan, hau, beraientzako, 1 erregleta. Kontrakoa ere izan daiteke. 5 gehi 4, 9. Orduan, 9ko balioa daukan erregleta, beraientzat hartuko lukete. Eta horrela, 1000 adibide posible izango genituzke, eta beraiek denbora guztian kalkulu mentalaren bidez eragiketa horiek egiten ibiliko liratezke, baina jolas batean oinarrituta. Orduan, papelezko eragiketa horiek albo batera utzita, uste dut jolas hau baliagarria dela oso kalkulu mentala lantzeko. Eta, jokoaren amaiera helduko litzateke, talde batek edo ikasle batek bestearen erregleta guztiak, lortu ostean, lapurtu ostean, orduan horrela bukatuko litzateke jolasa bera. Orduan imaginatu zenbat kalkulu mental egin beharko luketen, hori egin ahal izateko. Hasieran aipatu dudan bezala, moldaketa bat egin genezake, adibidez, HH-ko azken mailarako edo azken bi mailetarako 4 eta 5 urteko entzat, egingo genuke
gauza bera, baina agian kenduko genituzke erregleta batzuk. Eta egingo genuke 6 erregletaraino jarriko genituzke, 6 erregletarainoko eskailera egingo genuke, eta ibiliko liratezke jolasean, azkenean batak, eta laua. Eta besteari orduan lapurtu behar dio laua. Eta horrekin, ari gara nola ere erregleten balioa eta hizkuntza matematikoa lotzen. Hori izango litzateke agian aurre hezkuntzan erabiltzeko jolas honen moldaketa. Hori da guztia. Espero dut gustatu izana eta mila esker. Aio!